Bai, egunon. Ah, egunon, egunon. Ontxe, ontxe, ez dut mikrofon horik zabaldurarik okin dut eta. Zabaldu, egunon guztioi, eta mila esker gonbidapena egiteagatik. Inigo Urkullu lehendakaria gaur, Salamankan egongo da, presidenteen konferentzian. Bertan egotea toketainako? Begira, azken pare bat urtetan joango zela etzela joango, ez dakit, nabaiteko antzerkitxoa ikusi dugu, ez da? Edo zen kasutan, gertatzen dana da, Euskal Herriak edo Euskal Herriaren zati honek Espainiako estatuarekin beste harreman bat ez daukan bitartean, ba horrela ibiliko garela eta hori dela hain zuzen ere aldatu behar duguna. Herri honen gehiengoak, gehiengo handi batek, 170ak baino gehiagok, azken naziometroaren arabera esan du bere etorkizuna erabaki egin nahi duela. Egunerokoan gertatzen diren gauzen inguruan erabaki nahi, eta baita Espainiako estatuarekin zer nolako harreman izan nahi duen ere erabaki egin nahi duela. Eta nik uste dut horri egin behar diogula, kaso horri erreparatu behar diogula, eta etzaizkigula horrerantzean onelakoak gertatuko. Guk geureaz, geurea jendea zaintzeko behar ditugun erraminta soberanoak baldin badauzkagu, ez gara ibiliko joan behar duen edo ez duen joan beharko. Izango bai gara, soberanoago. Eta zentzu horretan, bueno, hoiek guztiak ekiditeko bidea izango baitugu. Guk erabaki behar ditugu, gure jendea zaintzeko behar ditugun baliabide guztiak, eta horregatik behin eta berriro esaten ari gara estatus berri bat behar dugula Espainiako estatuarekin, berdinetik berdinerakoa eta bermeak izango dituena. Kontzertuaren batzorde misto alkartuko zala, jakindakoan esan eban, lehendakariak aurko bilerara joango zala, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak esan dau, autogobernuan pauso bat gehiago dala. Arantzik uste dozu? Bai, egia esan gobernu honek salmentako zongi egiten ditu, ez da? Hain zuzen ere, orain saldu diguten hau, Europaren bultzadaz 2020 garren urteko urrian okerrezpan banago Espainiako gorteek onartutako zerbait izan, eta oraindik ere indarrean jarri etzena, ez da? Lehen esaten izunaren areitik, ez gaitezke egon Espainiako gobernu ezberdinek, Espainiako agintari ezberdinek dituzten kapritxoen baitan. Guk behar ditugu gure zergak eta erabili behar ditugu gure zergak herri honek dituen beharren arabera. Eta ez gaitezke egon erabaki batzuk hartu eta erabaki horiek noiz indarrean jarriko diren zain eta zain, eternalki zain eta zain. Ezta? Ordan, orain gobernuak egin duen salmenta da, bueno, badirudi, ba, ez dakit, Inigo Urkulluk etzela joango esan duelako eta gero baietz joango zela eta horregondan negoziazioaren osteko zerbait dela. Ezta? Uste dut horrela ezin dela izan harremana eta lehen esaten izun hildotik lortu behar duguna dela beste harreman bat Espainiako estatuarekin, geurea dena, geurea da, eta geurea da, hain zuzen ere, herritarrak zaintzeko eta herritarrak babesteko gaudelako hemen. Edo zein kasutan, hiru zerga dira okerrezpanago, Tobi tasa, Google tasa eta IBA, gure esku egotea, egon behar zuten bezala, beti da albiste ona, orduan eta autogobernu gehiago izan, orduan eta gaitasun handiagoa izan, orduan eta hobeto babestuko ditugulako geure herritarrak, hori argi eta garbi. Estatus politiko barria aipatu duzu, emoten dau, uda osteko edo udako oporren ostean, eztabaidari ebatuko deutza zuela barriro Eusko Legebiltzarrean, zerk izan beharko leuke abia puntu ikasturte barri honetan, eta zertan egin beharko litzateke aurrera EH Bilduren ustez? Begira, ez dakidan da zergatik da orain berriz momentua, ez da? Hain zuzen ere, ba, akordio garrantzitsu bat erdietsi genuelako Eusko Legebiltzarrean, Euskal Herria Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta ondoren hauteskundeak etorri ziren, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak akordio hura gorde edo egin zuen. Ez da, nik ikusten dut Eusko Alderdi Jeltzaleak badaukala arazo bat bere baitan, eta da, bueno, ba, azken soziometroari erreparatzen balin badiozu, ba, Eusko Alderdi Jeltzaleari bozka ematen dioten euneko 16 edo, ez du independentziarik nahi herri honentzat. Eta beste euneko oso handi batek bere burua berdintzu jotzen du espainoltzat edo euskal herritartzat, ezta? Eta hori ikuspegi hegemoniko batetatik arazo bat da Eusko Alderdi Jeltzalearentzat, eta autu bat egin behar du. Eta autua da, herri honi ematen dio esperantza bat, herri honi ematen dio bide bat, edo bere hegemonia kudeatzen jarraituko dut. Nik uste dudana da, herri honi eman behar zaiola hain zuzen ere bide bat. Herri honen gehiengoak hala eskatzen duelako. Eta Euskal Herria Bildu hor dago, herri honen gehiengoak eskatzen duen horretan. Erabaki dezagun gure etorkizuna, gure esku
egon dadila guk zer izan nahi dugun, ezta? Eta uste dut hori dela garrantzitsua. Zentzu horretan, tira, hor gaude, Euskal Herria Bilduk oso argi daukana da, Eusko Alderdi Jeltzalearekin erdietsitako akordio hura oso garrantzitsua zala. Oso garrantzitsua zala, bertan jasotzen dugulako Euskal Herria nazio bat etala, ondorioz erabakitzeko eskubidea daukala. Erabakitzeko eskubide hori printzipio demokratikoan oinarritzen dugu, hau da herritarrek zer nahi duten alde batetik, baina baita gure eskubide historikoen baitan, ezta? Eta hor badoa inguratze bat, inguratze teoriko bat garrantzitsua dana, eta hain zuzen ere kokatzen gaituena Espainiako 78. konstituziotik lehenagoko eskubide historikoetan, ezta? Horrek esan nahi duen guztiarekin. Uste dut hori oso garrantzitsua dela, uste dut akordio horretan botere funts garrantzitsu eta handi bat adostu genuela, eta baita ere berme sistema bat Espainiako auziteki konstituzionaletik at egongo litzatekeena, hain zuzen ere injerentziarik egon ez dadin, eta geure parlamentu soberanoek izan Gasteizkoak edo izan Nafarroak hartzen dituzten erabakiak errespetatuko dituztena. Orduan, Euskal Herria Bildu hor dago, dago herri honen gehiengoak nahi duen horrekin, hau da bere etorkizuna erabaki nahi horrekin, eta dago erdietsi genuen akordio horretan. Akordio historikotzat jo genuen eta historikoa izan daitekela pentsatzen dut baldin eta zentzu horretan urratsak ematen baldin baditugu. Eta uste dut azkeneko kontua ezin dugula onartu herri honetako gutxiengoek, oso errespetagarriak diren gutxiengoek, betoa jarri dezaten gehiengo batek hartutako erabakien inguruan. Ez Alderdi Sozialistak, ez Alderdi Popularrak, eta ez Elkarrekin Podemosek zeinak eta dioen momentu hau ez dela hain zuzen ere gai hori eztabaidatzekoa. Ezin digute beto bat jarri, herri honek izan ditzakeen aspirazioak aztertu eta hoiei bide emateko. Uste dut eztabaida soberano eta nazional bat egin behar dugula, herritarrek eta herri eragilek parte hartuz eta urratsak eman behar ditugula zentzu horretan. Hainbat izango dira eta Salamankoko bilera horretara bueltauta, gaur presidentek egingo da ben horretara, pandemiaren kudeareketarekin lotutakoak aztertuko da besteak beste. Kritiko agertu sarie, Jaurlaritza egiten da bilen gestinoagaz, zer aurpegiratzen dutzazue bosgarren olatu honen erdian gagozanean? Begira, etzei gustatzen asko arpegiratzea ere, ezta? Oso egoera kritiko batean gaude. Oso egoera zail eta berezi bat bizi izan dugu pandemia sortu zanetik. Eta Euskal Herria Bilduk egin duen alegina hasera-haseratik izan da proposamen ezberdinak egitea virusari aurre hartzeko. Eta horiek itxek izan dira hain zuzen ere, bainik lehendakariari eskura eman dizkio da nahi bat proposamen, eta baita legebiltzarrean ere martxan jarri ditugun edo martxan jarri nahi izan ditugun neurriak. Horien aurrean ze erantzun jaso dugun, baserako erantzuna izan da egindako proposamenetatik 10-9 atzera bota dira. Baina gero nola edo hala neurri horiek martxan jarri dira. Testak ez ziren egin behar guk eskatzen genuen tamainan, gero bai. Txertaketa kanpaina ondo zijoan eta Sagardui andreak esan zuen hemen agian geldoago txertatzen zala, baina ongi txertatzen zala, gero konturatu ziren azkar eta etengabe txertatu behar zala. Sagardui andreak delta variableari etzion alako garrantzirik eman eta bueno, etzegoela inolako arazorik edo arazo nabarmenik esan zuen. Guk asko insistitzen genuen batez ere 60 eta 69 urteko adintarte hortan zeuden eta oraindik ere bigarren txertoa jaso ez zutenak txertatu behar horretan eta ikusi dugu olatu honetan hain zuzen ere beraiek izan direla ziutara gehien joan direnak eta behar gehienak izan dituztenak adinagatik eragin handiagoa izan dutelako beraiengan. Zer eskatuko genuke momentu honetan? Ze bueno, gauza asko eskatu izan ditugu agian orain paseak daudenak, ezta? Begira, gauza asko daude momentu honetan egin daitezkenak. Momentu honetan baeketatzaileak 5, 6, 7 egun beranduago ari dira deitzen. Zergatik ez direlako iristen, ez direlako nahikoak. Eta horrek zer dakar? Horrek dakar ez dakienak gaixotasuna barreiatzea. Gaur goizean bertan ona etorri baino lehenago New York Timesek Ameriketako Estatu Batuetako medikamentu agentziaren txosten bat zekarren. Eta zioen hain zuzen ere delta aldagai hau
Astana Farreria barizela bezala edo abiadura horretan kutsatzen dela, ezta? Eta lehendik ere infektatuak egon direnak infektatu daitezkela, txertatuak infektatu daitezkela eta guztiek ere gainera daukatela gaitza barreiatzeko eta kutsatzeko gaitasuna esan dezagun, ezta? Ordan hoiek guztiak kontuan hartuta guk uste dugu beaketak gehiago egiteko jende gehiago behar dela, lehen arreta indartu behar dela, lehen arretako medikuek behin eta berriro esaten dari dira ezin erantzunean tabiltzala eta neurri kirurgikoak hartzeko jende gehiago behar da hain zuzen dere jendeari erantzuteko. Eta gero badira kontu batzuk, ba, guk mila aldiz errepikatu izan ditugunak, baina ez dakit oihartzunik izan ez dutenak nola gabiltza garraio publikoetan. Ba, jendea gainezka dabil garraio publikoetan. Eta batzutan 5 minutuko bidaia da, baina beste batzutan bidaia luzeagoa da. Eta batzutan maskarila ondo jarrita dago, eta beste batzutan ez dago ondo jarrita. Ordan badaude neurriak, Jaurlaritza honek, presidenteen bileran, eta ez beste inon batera eta bestera ibili gabe hartu ditzakenak. Eta hartu ditzakenak hemen eta orain. Eta hori da guk gobernuari eskatzen dioguna, izan ere momentu enten ikusten dugu kutsatzen baina oso handia dela. Nik uste dut horre ere gainera aztertu beharko gendukela zenbat jende kutsatu dan, zenbat jende hiltzen ari dan COVID-agatik, 500 pertsonetik bat hiltzen ari da. Hoiek heriotza tasa oso handiak diran, eta uste dut kontuan hartu behar ditugula, zer egin virusari aurrea hartzeko. Eta ez dakit ala ere hartuko diogun, baina badaude moduak virusari aurrea hartzeko. Eta horiek dira martxan jarri behar genitukeenak, hain zuzen ere horietarako, ez dagoelako beste inungo presidente, baietze edo ezetze esango diguna. Eta Urkulluk Pedro Sánchezi egiten utzasan bi eskariekaz adosagozia, hau da, musukoa derrigortzea eta etzeratzea agindua ipintearena? Begira, hori bata edo bestea erabakitzeko nik uste dut oso argi komunitate zientifikoari entzun behar zaiola. Musukoaren inguruan iruditu zait kasu batzutan pixka bat despiste maniobra bat izan dela, ezta? Musukoa hitz egiten dugun bitartean, ez dugu hitz egiten egunean dauzkagun kasu pila horiei buruz, eta komunitate zientifikoak oso argi esan du noiz erabili behar da musukoa. Barrukaldetan ibili behar da, distantzia sozialik ez dagoenean, beraz kalean jende asko balin badago musukoa jarri behar da, aparte mendian baldin bazabiltza ez da musuko behar, iruditzen zait hor pixka bat asuntoa despistatzeko erabili dela, ezta? Hartu ditzagun hartu behar dira neurri proaktiboak, jarri ditzagun martxan hain zuzen ere virusari aurre egiteko neurri kirurgikoak izango direnak eta ez ditzagun gauzak despistatu, Eta gero, esango nizuke, hemen hilabete batzuk eman ditugula COVID legearekin bueltaka eta Euskal Herria Bilduk bere momentuan nik Neronek egin nuen gure abstentzioaren defentsa, ezta? Esanaz, bueno, ez genuela ikusten lege horrek ze onura ekar zitzakeen, lege fikzio bat iruditzen zitzaigula, baina edozein kasutan legeari bide emango geniola. Baina onartu da lege bat Euskal Herria Bilduren ekarpen bakar bat ere onartu ez delarik. Beraz, hortik kanpora geratzen dira, momentu batean kaltetuak izan daitezken sektoreak geratzen direnak esku bat hemen ta bestean, hortik kanpora geratzen da osasunaren inguruan hartu daitezken neurri estrukturalak aspaldian Osakidetzak behar dituenak eta gaur momentu honetan eta pandemia baten erdian premiazkoak direnak, munduko osasun erakundeak behin eta berriro esaten du indartu egin behar direla arlo horiek guztiak eta horiek guztiak bazterrean geratu dira. Eta onartu diren neurrien inguruan neurri horiek ez dute ezertarako balio. Beraz, eta are gehiago, Euskal Alderdi Jeltzaleak badaki eta Alderdi Sozialistak badaki. Eta Euskal Alderdi Jeltzalea ari da saiatzen esan eten, bueno, balio dula legeak eta mila buelta ematen, eta Alderdi Sozialistak kalla jotorga esaten dana. Gai aldatuko dugu, gaurtik domekara, Atxondon, abiadura handiko trenaren kontrako akanpada egingo da, orain dela aste batzuk, hiriburuetako geltokiak, Bilbokoak zelangoa izan behar dauan, behin-behinean, da nahiko zerezan emoneban egia esan, Durangon bizizara eta gertu gainera, etorri datorrenean, igarriko dugu trenarena, ze Tabirako igeriliku gainetik pasatuko da, Atxondon egunotan egingo dan akanpada horretan, horrek zertarako balio beharko leuke? Bueno, Tabirako igerilekuen gaineko zera hortan, ni benetan arduratuta nago, hainbat panel,
apurtuta daudelako. Eta beldurra ematen dit, agian inoiz aurren batzuk edo gazteren batzuk horra inguratu eta hor zer gertatu daiteken. Honek esan nahi duena da, hasi ginela azpiegitura bat egiten, ez dakit da zenbat urte, eta hor ari dela azpiegitura hori gainera hondatzen. Bestalde batetik behin eta berriro esan dugu beste garraiobide eredu bat behar dugula eta indartu genitzakeela herri honetan dauzkagun trenbideak eta osatu genezakeela iaia, bueno, ba, hiriburu, munduko hiriburu handietan dituzten moduko garraiobideak, ez da gure trenbide, orain arteko trenbidea hobetuz eta egokituz, iaia metro bat eginaz, ze abiadura handiko trenak eske bi geltoki bakarrik izango ditu eta denbora pasa ala kontatzen digute Donostiatik Bilbora etortzeko autobusean beste azkar etorriko garela, ezta? Nik abiadura handiko trenari ikusten dio dana da dala txapuza bat, txapuza enpresarial bat, izugarria gainera, hain zuzen ere ez dalako posible alako atzerapenarekin, alako diru gehikuntzarekin, alako hau enpresa publiko batek, enpresa pribatu batek egin balu, aspaldi itxita behar luken enpresa da, ezta? Eta orain dago geltokiak barneratuko diren, ez diren barneratuko. Amaitutzen ez tan historia bat, nere ustez dagoeneko gainera Euskal Jaurlaritzari zapatan harrikozkor ere bihurtu zaiona, ezin duelako aurrera egin. Eta zertarako balioko duen egingo den akampada horrek, ba, bueno, ba, guk behin baina gehiagotan esan dugu era honetako azpiegitura handiek momentu honetan are gehiago moratoria bat beharko luketela. Momentu honetan hainbat eta hainbat konturi erantzuteko dirua behar dugula eta ez de genukela hortan erabili behar. Eta nik uste dut jendea kontzientziatzeko eta ikusteko, bueno, beste eredu batzuk posible direla, hau egoskorkeri baten kronika dala eta ezin genezakela dirua xautu nola edo ala era honetan, ezta? Denbora agortu jaku, Maialen, eskertzen dut pilo bat bertoraino etortea gainera eta geure galderari erantzutea, ez dakite oporrak hartzeko tarterik izango duzuen, ze politikari hauetik ikusten zaitu egu komunikabidetan. Batetik bestera, ez da, bueno, nik uste dut danok hartu behar ditugula atxeden egun batzuk pixka bat, ba, bueno, ba, gauzak pentsatzeko eta abar, edo zein kasutan ni hemen inguruan bueltak aibiliko naiz, nire agenda zabalik dago, edo zer behar baldin badan ni hemen egongo naiz, eta pozik gainera Euskal Herria leku ederra da batetik bestera ibiltzeko. Nik azken kontu bat esan nahiko nukeena da, bueno, pandemia gurekin dago eta guk ere gure esku dauzkagun neurriak hartu genitzake, ezta? Beti pandemiaren hasieratik esan izan dut ardura individuala, ardura kolektiboa eta ardura nazionala ere beharko genukela herri bezala erantzuten jakin. Eta hitz hoietxekin amaitu nahiko nuke, ezta? Ardurak izan daitezke batzunak edo besteenak, baina gure aldetik erakus dezagun zer nolako herria garen eta zer nolako erantzuna ematen dugun eranetako egoera zail batean. Ba, aldozu neurrian aprobetxatu. Eskerrik asko.